Gasteizko jaietan gaude, gaur abuztuak 7 da gazteguna eta egitarau potente bat daukagu aurretik egun asko osatzeko. Ea zer esaten diguten Gasteizko gazteek. Bainilla eta txokolate txuria, emango jasuz zati bat, mesedez. Bainilla, izan iztia. Ostia, zatitxo bat, eh? Nik ezin izan dut, elkarrizketa galdik. Bat bi iru, lechuga. Ah, bat bi iru, ojaldre. Bat bi iru, iraia. Silvio eta Rodríguez. Bai. Zarete? Bai. Ta zer prestatu diguzu Bazkalosterako? Ba, pixkat loguria da ganan dako, pixkat siestia guztiz botatzeko nik uste dut. Bai, edo ritmo kubatarrak, lasai-lasai. Ja, lasai-lasai, entzutekua, trakin-trakin, lurrian jarritxa. Ba, botako gara orduan. Gero, monologo bat botako diguzu gero, ala? Bueno, a ver, moskortxo manaz, bai, biztira martxain. Moskortu garzara monologo botatzeko. Ba, gonbidatu jozu, Hemen botetako bai, hemen enaz atrebitzen. Maira igota egingo duzu edo nola? Esan tanga batekin zen atokian. Zer moduz bazkaria? Bas ez dut bazkaldu. Ez? Ez daukazu indarriko bazkaltzeko, ala? Ez, egona irfizioen eta orduan festa asko... A festa orain ordaintzen, ez? Peajea, festaren peajea. Bai, hori. Bueno, bueno, bi egun falta dira, así que... Zun, zer moduz? Bueno, amor bat, floja. Arkatu? Iker, ez dut arrepikatuko, bale. Ba, eskerrik asko nerea. Zer ari zara egiten, lehenik eta behin? Bai, bai. Ah, bai, bai. Parlem. Vinga, parlem, parlem. Parlem català. Parlem, no. Vinga. Si us plau. Si us plau, molt bé. Adeu. Adeu. Pura angustia. Honek antza gehiago dauka, bota dizuete, Laura. Ez dut zer... Ez duzulako laguna askorik hemendik. Etxaiak. Zerako zartateko, hemen. Eta hau zuzenean gainera. Zuzenean. Egin behar ditugu gauza batzuk, baina egual behar. Gauza batzuk, ke intriga. Esango izkiguzu, Ez. Gatik nahi duzu zentsuratu topatu, Arlantz. Zergatik nahi gaituzu zentsuratu. Ez aizu gustatzen adierazpen askatasuna. Ez dut nahi hitz egin nien, blan. Jasta, zin baz. Horiek dira zure klase, horrekin geratzen zara. Horrelako goratuko zaitu jendea. Horrelako Zuri elkarrizketa bat egin zizuten topatun, ezta? Hemen dago, ara. Kino. Non izan zen elkarrizketa hori, ezai guzu, miren. Gazte martxan. Dutxatu alzinen egun horretan. Ez. Jode. Eta zer egin zenuen dutxatu ordez? Xamburtasun taierra. Hemen gaude, Gazte Karpan, mugimendu feministako bikiderekin, eta aurten jaiak direla eta protokolo bat prestatu dute, orduan, bueno, pixka eta salduko digute. Zer da protokolo hau eta zergatik egin duzu? Bueno, ba, protokoloaren arrazoi nagusia da, ulertzen dugula sexismoa jaien disfruterako oztopo nagusia, eta horren aurrean zer egin, nola jokatu eta zer erramintaz baliatu, ba, horrek osatzen du protokoloa. Bertan agertzen dira erramita batzuk eta protokoloaren testu inguru bat zergatik eta zertarako eta nola aurregin eraso hoiei. Eta gure eremuan eraso bat ematekotan ze pausu jarraitu behar ditugun eraso horri aurregiteko. Nabarmendu nahi dugu erramita bezala baliatzen garela autodefentsa feministaz. Mugimendu feministaren lana bada protokoloa eskuragarri jartzea, tresnak ematea, pixka diskurtsoa ere zabaltzea, baino azkenean problematika hau edo eraso guzti hauek bada mundu guztiaren gain edo mundu guztiaren erantzunkizuna eta ardura honi aurre egitea. Naiz eta gure ustez lidergotza mugimendu feministak eta emakumeok eraman behar dugun erre mugimendu osoaren esku dago pixkat honi erantzuna ematea eta uste dut aurten gorronka bat bazala eta momentuz lau egun pasa dira eta ikusi da erantzuna kolektiboa izan dela, hau da, txosnagune osoa txiporretan dagoela eta hori izan gure erronketako bat eta momentuz
ba, erantzun ona jaso dugu. Eta, bueno, esatea ere protokoloa txosnagunean aplikatzeaz gain, gaztetxean ebai bere gain hartu dela gure protokoloa, hainbat tabernek, gehu elkarteko txosnak, eta, bueno, apiskat bagoa zela zabaltzen, eta ez bakarrik Gasteizko jaietara, baizik eta osoko jaietan ere martxan jarri dugula. No, protokoloaz gain, nabarmentzekoa da urten dela mugimendu feminista txosna izan duen lehenengo urtea, hemen Gasteizen, ez dakit, azalduko zen ikutu pixka da, tonen ingo da. Bai, bueno, ba, azaldu dugunaren arira ere, ba, espazioa geure ganatzea eta guk ere hemen gure tartea izatea garrantzitsua da. Lehenengo urtea da txosna jarri dugula, horrek bermatzen du ba, protokoloaren kudeaketarako eta beste hainbat gauzetarako.